Eguerdi on daizuela guztioi, Generalitateko Kontseilariek Espainiako Auzitegi Nazionalean deklaratu dute gaur eta parlamenteko mahaiko kideak ere deklaratzekoak ziren Auzitegi Gorenean horiek, baina hien deklarazioa atzeratu egin dute azaroaren 9-ra. Generalitateko Kontseilari dagokienean, Carles Puigdemont eta beste 4 kontseilari ez dira bertaratu eta fiskaltzak egindu dagoeneko haiei dagokien zigor eskaera. Santi Bilaez gainerako kontseilari guztientzat espetxe zigorra eskatu du eta Bilaren kasuan 50.000 euroko fidantza. Gai horiek eta beste zenbait dakartzagu segidan lerroburuetara. Nafarroako eragile politiko, sozial eta sindikalen gehiengoak konpromisoa adierazi du Espainiako estatuak 155. artikulua aplikatu izana salatzeko. Katalunian burutzen ari diren errepresioak estatu osoan askatasun demokratikoen murrizketan eragingo duela adierazi dute eguerdian egindako agerraldian eta iganderako elkarretaratze masiboa deitu dute. 155. artikulua ez, demokrazia erabakitzeko eskubidea lelopean. Eguerdiko 12:00 izango da Iruñeko Udal plazan. Kataluniako herriarekiko gure elkartasuna erakusten dugu, eta gure borondatea ondorio historikoak izan ditzakeen 155 artikuluaren aplikazioarekin. PP, PSOE eta Ciudadanos alderdiek agertu duten ibilbide autoritario eta demokratikoari aurre egiteko. Gure esku dago dinamikaren eskutik 13 herritan egingo dituzte galdeketak igande honetan. Herri guztietan bideratu diren dinamikei garrantzia eman diete plataformetako kideek. Begirada guztiak Kataluniara begira dauden honetan, Euskal Herrian ere etorkizun politikoaz erabakitzeko bidea eraikitzen jarraitu nahi dute. Irunen elkarretaratzea egingo dute gaur errepide bazterrean koman agertu zen emakumearen kontrako erasoa gaitzesteko. 24 urteko irundarra asteartean aurkitu zuten zaurituta eta lotuta. Jadako nortea berreskuratu du eta ertzaintza erasoa nork egin zuen argitu nahian dabil. Aurtengo Nafarroa Oinezeko balorazio ona egin dute Lesakako Tantiru Mairu ikastolako arduradunek, arrakastatsua suertatu zela adierazi du ikastolako lehendakariak 25.000 lagun inguru hurbildu zirelako. Horrekin batera, datorren urterako lekukoa dagoeneko Altsasuko Inigo Aritza ikastolak hartu du, bertako lehendakariak azaldu duenez, ilusio handiz lanean hasita daude jada. Erakutsi nahi izan dugu Inigo Aritza ikastolan eta bere baitan biltzen diren 4 herriek, Altsasu, Urdiain, Olazti eta Ziordia ilusio handiz hartu dugula lekukoa. Harrotasunez eta aldi berean erantzunkizunaz oharturik jakin badakigulako zer esan nahi duen Nafarroa Oinez bat antolatzea. Guretzat 2018koa 4. izango baita. Nazioarteko 62 artista baino gehiago bilduko ditu MEM arte esperimentaleko Bilboko jaialdiak gaur hasi eta hilaren 26 artean. Musika, artea, dantza, zinea eta bestelako kultur disiplinak batuko dituzte proiektu apurtzaileentzako plataforma horretan. Bakarkakoan aho zabalik utzi ditu entzuleak Maialen Lujanbiok Irunen jokatutako bertsolari txapelketa nagusiko 2. finalerdian. Aixe irabazi du saioa, puntuazioan ere koska dezente aterata eta azaroaren 26an Donibane Loitzunen lehiatuko da finalerdien 2. itzulian. Larunbat honetan berriz, lehen itzuliko 3. finalerdia jokatuko dute Maule Lextarren. Ari gera, ari berso bat eta biko zamen emari Euskal Herriari. Maulen eta Durangon eutsi goiari. Maulen eta Durangon eutsi goiari.